Bideo honetan laburtuko ditugu zeintzuk diren unitate horren ideia nagusiak. Adi, bideo txikiagoak eta atazak zera banan-banan, puntu bakoitzak banan-banan azaldu aurkituko dituzu zera ikasgaiaren barruan, bale? Hauek dira orokorrak, non inportanteena agertzen den. Eta lehen esan dudan bezala, aurkituko dituzu bideo gehiago, zera hori ikasgaian. Bale. Zeri, hemen daukazu eskema, bale, zeri deitzen diogun ongizatearen estatua. Kontzeptu hori garbi izan behar duzu, super importantea da, bale? Ongizatearen estatua bakarrik existitzen da herrialde garatuetan, bale? Hemen metafora horretan, irudi horretan ikusten duzue, zera estatuak euritakoa dena babesten gaituela. Zein da horren helburua, zein da estatua parte hartzea horren helburua? Gure gizartearen aberastasuna banatzea, ez egotea zera horiek, jende gehiena pobrea eta bakarrik aberats batzuk. Eta beraz ez izatea aukerarik ikasteko, edo jubilatzen garenean hori zera aukera izateko jubilatzeko, edo gaixotzen garenean, hau da, oinarrizko zerbitzuak ematen dizkigu estatuak, bale? Adibidez, osasuna, hezkuntza, hori importantea da kontrolatzea. Aurrekari historikoa, por supuesto, hori ez da gaur egungo kontua, hori 19. mendearen amaieran, lehenengo aipamenak, lehenengo reibindikazioak hasi ziren, bale? Gaur egungo, batez ere, Bigarren Mundu Gerratik aurrera joan zen herrialde garatuetan, Europan batez ere, Estatu Batuetan, ez? Hori joan zen, oinarritzen eta indartzen. Zer gertatzen da Espainian? Espainian badaukagula, estatu mota hori, bale? Gizarte, ongizate estatua. Eta lehen komentatu dugun bezala, estatua da zera bideratzen duela, bale? Prestazio horiek publikoak dira, publikoak esan nahi du estatuak kudeatzen dituela. Beste kontu bat da zuk egin nahi duzula osasun seguru pribatua da, pribatua aurrera, bale? Bale. Zeintzuk diren, horren barruan Espainian ditugu zera erakunderik importanteenak, Insalud, Instituto Nacional de Seguridad Social, Imserso, seguraski baten bat entzunda dituzuela. Bale. Afiliazioak, altak, bale, langile bat lanean hasten denean, zi edo zi, ez bada lan beltza, ez badago zera hori ekonomia izkutaturik, alta hartu behar du. Nork ematen du alta? Pues kontratatzen zaituenean. Izan zaitezke autonomoak, kasu horretan, zu zeuk egin behar duzula, bale? Nortzuk dira zera gizarte segurantzaren onuradunak? Bueno, pues, bere, ez bakarrik langilea, baizik eta bere familia, funtzionario, langile autonomoak, etxeko langileak, ikasleak eta abar. Nor bete behar du ditu zera horiek, pauso horiek? Ba, kontratatzen bazaituzte, zure nagusia. Afiliazioa, hori da, ba, lanean hasten zara eta afiliaturik gelditzen zara. Alta eta baja. Lanean hasten zarenean alta ematen dizute, parura bazoaz, bajan. Kotizatu behar duzu zi edo zi, bale? Superimportantea hori, superimportantea da gero prestazioa jasotzeko, depende zenbat kotizatu duzun, horren arabera jasoko duzu etorkizuna langabezia behar izanez gero edo, erretiroa. Non agertzen dira datu horiek? Nomina, bale? Nomina importantea da, hor ikusi ahal duzu. Beraz, kotizazioak superimportantea da. Estatuarentzat, nolabait hori, horrela finantziatzen delako estatuak eta zuk zure eskubideak lortu ahal dituzulako. Bale, honaino lehenengo laburpena.